Ni Lexar naz, 14 urte ditut, Oiartzuarra naz eta adingabe transexuala naz. Lexar, zu noiz hasi zinen konturatzen nor zinen? Ni 3 urtekin zan nion negurasuai mutiluan nintzela, mino negurasuak joku bat zela pentsatzen zuten. Beti ropa erostea juten gineanen mutilen lekura juten nintzen, eta nema saiatzen zian nesken lekura ematen, nina, ez nahi. 8 urtekin, zan nion lagunei eta mutila nintzela, eta geho ja guraso izan nien, aldatu nun izena, eta generataena. Eta nola gogoratzen duzuzuk azaleratze prozesu hori? Ni lagunik izan nienian, erresa izan zen, ze esan zieten, bai, ze guai, eta nola baituko zea, ezakitze. Eta ondo, eta geho ama izan nionean, ama justo esnatu zen siestatik tala, eta orduan, ez dakit, eton humore honez tala, eta esan zian, eta zizan gozea, un niño con pelos en el txotxo? Hola erantzun zian, eta kania sintzen neharrez. Gero aita nahi arreba eta irakaslei esan nien, eta dena ondo, eta laguntza berbaldin manun emango ziatela, dena ondo. Claro, azkenan haientzat ere prozesu bat izan zen, ez? Hau dena ulertzea, jakita ze laguntza eskaini eta bar. Eta prozesu hontan ze laguntza izan dituzu, zerk lagundu zaitu? Lagunen laguntza, arazon bat gertatu adimazait edo behaiek behintzat entzun iten haute o lagun iten haute, eta gero dakagu talde bat, uste dut 8 pertsona edo elkartzen gehala, psikologa edo seksologa batekin, eta horreten gaitzeiten eta informazioa emateigu, edo guk adibidez arazo bat izan baldin badegu berekin hitzeiten dugu. Eta zuri nora laguntzen dizu nahi zenen lanak eta zu bezalako pertsonekin partekatzeak? Asko laguntzen hau ze azkenean gauza asko gertatu zaizkigu antzekoak dienak. Eta behaiek hasi baldin badia zerbaitekin, eta geho nahi tokatzen bana horrekin hastia, orduan bakit ze berdeten, zein berdeten, eta... Beraz, prozesua esan genezake nahiko erresa izan zela, edo? Bai. Bueno, rifi batzuk egon ziren, eta insulto batzuk edo horrela, minio... Zer nola ikusten duzu orokorrean trans aurren egoera? Adiez nadinean 14 urtekin eta nera betasunan tala pixkat transfobak eta homofobak, ze ginetan komentario asko entzuten dira, puto gay edo que parece que eres trans eta holako gauzak. Nik uste nun hobetu ingo zula mino okertzen nahi da. Eta zer egin dezakegu, non uste duzu jarri behar dugula fokoa edo ze aldaketak eman behar dira gizartean? Txikitatik jakinarazi gauza hori doztela. Neskak zaki jakin o mutilak aloakin tala. Eta nik uste txikitatik erakutsi bertzaiela hori existitzen dela eta badola aukera. Eta Lexar, nik esango banizu, ni ez naiz transfoboa, baina aur batek hori ez daki. Zer esango zen idake? Pentsaten jozula existitzen dela mutilak eta neskak orduan aiozu maten aukera. Eta orduan behaiek aldute erabaki nahi baldin baute eta hori. Behaia azkenean esaten baldin zu neska batza eta ez baldin badoa ze ez do guztua, ez da umian kulpa. Hori da. Eta gaur egun zorionez baitugu moduak ere aldatzeko, edo identitate aldatzeko, edo izen aldatzeko. Eta prozesuak dira, baina hor daude, beraz, eskubideak dira, ez? Bueno, Lexar, mila esker gurekin izateagatik, eta mila esker zure esperientzia partekatzeagatik, ziur nago jende askori lagunduko diola. Eskerrik asko zen.